Inbestidura saioko bigarren eguna dute. Euskal Alderdiak, EH Bildu eta EAJ izan dira lehenak hitz hartzen ganbaran. Aizpurua zein Esteban euskaraz eta gazteleraz aritu dira. Aizpuruak argi adirazi du. Feijóo jauna, EH Bilduk ezezko borobila emango dio zure inbestidurari euskal antifasismoaren konpromisoagatik. Eta Estebanek berretzi du EAJak ez duela PPren hautagaitza babestuko Vox tartean badago. Atzoko saioan, Espainiako gobernuko jarduneko presidenteak ez zuen parte hartu. Sozialisten izenean, Oskar Puente, Valladolideko alkate ohiak hitz egin zuen. Arrek. Euskal Herria Bilduk gure ezezko borobila emango dio zure inbestidurari. Konplexurik gabe, zure alderdian eta ordezkatzen duzun bloke atzerakoiari emango diogu ezetza. Argi eta garbi esango dugu bai gaur eta baita ostiralean ere, gure ezetza hartuko duzu. Usted no será presidente porque su alianza con la extrema derecha le separa del país real que dice representar. La amnistía, señorías, no es el final, és el retorn a la política. No rebrà cap vot nostre, però no són només els vots que li falten a vostè. El que sobretot li falta és entendre que la realitat és força més complexa i diferent de la que vostès escolten a les seves ràdios de capçalera o llegeixen en els seus diaris. Lleva usted más de 2 meses apelando a su condición de cabeza de lista más votado como argumento casi único para exigir la presidencia del gobierno. A mí, fíjese, me ha sucedido igual que a usted. No voy a defender eso. Tengo principios, límites y palabra. Fíjese qué grandeza. La democracia del 78, que personas como ustedes pueden estar aquí. Gaurko egunez, 1975ean diktadura faxistaren azken unetan txiki eta otaegi etako militanteak fusilatu zituzten. Ordutik gaurko egunean gudari eguna dugu, borrokan hildako militanteak omentzeko eguna. Eta ohi bezala omenaldia egiten ari dira Zarauzko hilerrian eta Gipuzkoarantz egingo dugu orain. Udane Arbeo lankiderekin bat egiteko. Kaixo Udane. Kaixo eguerdion, alasea, 58 urte bete dira, Txiki, Juan Paredes Manot eta Angel Otegi hil zituela frankistak azkenetan, 1975 urte hurrenean, gaurko egunean, gudari egunean hainbat makina bat omenaldi egiten ari dira, iragan asteburuan herrialde katalanetan zertan jolan Txiki bera fusilatu zuten tokian omenaldia egin zuten, Eusko Gudariak abesten ari zela fusilatu zuten, eta gaurko egunean, oraintxe bertan hemen atzan ikusi dezakezun bezala, Zarauzko hilerrian gaude eta omenaldi xumea eta handi egiten ari dira, abesten, eta jende mordoska gerturatu da bertara. Arratsaldean berriz, Ñuarben egingo dute lore eskaintza, Angel Otegiren dagoen hilerrian, eta ekitaldi nagusia Azpeitian egingo dute larunbatean Azoka plazan. Gaurko egunean, gudari egunaren harira sortuk adierazpenak eskaini ditu Zarauzko hilerriaren sarreran, entzun dezagun. Eguerdion guztioi, eskerrik asko deialdi honetara etortzeagatik. Beste urte betez Zarauzko hilerri honetara etorri gara, aurretik Nuarbeko Azpeitiko hilerrian ere egon gara, Angel Otegiren senidearekin, eta 58 urte direla gogoratu behar dugu Txiki eta Otaegi erregimen frankistak fusilatu eta ere hil zituztenetik. Eta gaur hori gogoan eta azpimarratu nahiko genuke. Sortu Txiki eta Otaegik Euskal Herriaren askatasunen aldeko konpromisoa bere egin eta berretsi nahi du gaurkoan indar bereziz. Txiki eta Otaegi 58 urte luze dira erregimen frankistak fusilatu zituztenetik eta bazen helburu bat. Herri honen askatasun nahia eten eta itotzea. Ez zuten lortu, bistakoa da. Oraindik herri hau bizirik
eta bere etorkizunari parez pare begiratzen jarraitzen duelako. 58 urte luze non oraindik herri honek estatuekin duen gatazka politikoari irtenbiderik eman ez zaion. Bada garaia beraz, estatu espainiarrak eta frantsesak autodeterminazio eskubidea aitortu dezatela. Bestetik, tristuraz eta kezkaz ikusten dugu ere, batzuek herri honetan eman diren, hamarkadetan eman diren gertaeren inguruan inposatu nahi duten errelato bakarraren aurrean. Herri honetan benetako elkarbizitza iraunkor eta justu bat eraikitzeko ezinbestean igarotzen delako memoria osoak, egi guztiak, pertsona guztiak, biktima guztiak errespetatzetik. Sortuk bide horretan jarraituko du. Guzti honengatik, irailak 27 honetan sortu berretsi egiten da eta konpromisoa berresten du Euskal Herrian bakea, askatasuna eta independentziaren aldeko indarrak biltzen. Eskerrik asko. Hogei urte geroago, Nafarroako eskuin muturraren eta estatuaren biktimak aitortzeko batzordeak hartu du Angel Berrutuaren familia 2004an poliziaren indarkeriaren biktima izan zen. Egiari zor eta torturaren saria indarkeria horren dimentsioa gogorarazteko baliatu dira. Eta erakunde publikoei eskatu diete aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermea ziurtatzeko. Memoriaren egia eta egiaren memoria. Los viejos amores que no están libre como el viento. Como ves, Ángel, nuestra crónica esta vez no es todo lo optimista que quisiéramos, pero el trabajo, la esperanza no nos faltan en nuestro quehacer. Anuki gertutakoa ezkutatzen duen bertsio ofiziala deseraikitzeko deia egin dute Zumaian. 30 urte bete ziren atzo, Xavier Kalparsoro basurtuko ospitalean hil zenetik eta Egiari Zor Fundazioak ekitaldia egin zuen atzoko egunean Zumaian gertatutakoa argitu dadila aldarrikatzeko. Anuk heriotzara eraman zuten gertakari ilunen segida lotzeko ariketa egin dute gertukoek, baina instantzia ofizialik ez. 30 urtez luzatu da gure itxaron gela. Orain argia piztu nahi dugu, nola Gernikan kandela.
Guk aspaldian dakigun hori, denek jakin dezatela. Egin egunkariak 1993ko abuztuaren 30ean deiak jaso zituen esanez, Laudion, Anuk izenez ezaguna zen euskal errefuxiatu politikoa atxilotu zutela. Dena dela, abuztuko atxiloketa hura ez dago inongo polizien erregistro liburuetan jasota. Ez Guardia Zibilarenetan, ez Polizia Nazionalarenetan, eta ez da Ertzaintzarenetan ere. Gure herri honetan estatuaren agindupeko talde eta indar armatuek eragindako hildako gehiegi ezagutu ditugu. Baita hilketa horiek justifikatzeko asmatutako argudio sinestezinak ere. Xabierren heriotza ez da argitu gabeko itzalak dituen bakarra. Zoritxarrez, asko dira bizitzeko eskubidearen urraketa justifikatzen dituzten bertsio ofizialez estalitako kasuak. Eta politikan jarraiki gaur hasi da Bilbon 7 urte eta 5 hilabete igaro ondoren Leioako 5 kontrako epaiketa. 2016ko apirilaren 26an Ertzaintzak 5 gazte atxilotu zituen Leioako kanpusean ikasle abertzale taldeak antolatutako protesta batean. Fiskaltzak 9 urteko eskaera luzatu du 2 auzipetuen aurka. Leioako azkena ditugu! Gaiz aratuta ibilgailuen kutsadura murrizteko Europar Batasuneko araudia atzeratzea hitzartu dute. Eta Udane Arbeo lankidea berriro dugu gurekin. Konta iguzu Udane, zein aldaketa egin dituzte eta zeintzuk dira helburu nagusiak? Bai, alaxe da Euro 7 Europar Batasuna. Bai, badirudi ez dekogula konexiorik, zaiatuko gara berriro Udanerekin konexioa egiten? Bai, Udane? Entzuten da? Bai, orain bai. Kaixo? Zeintzuk dira aldaketak eta helburu nagusiak? Konta iguzu. Bai, nioen bezala Euro 7 du izena Europar Batasunak ibilgailuen emisioak neurtzeko ezarritako araudia Euro 7 eta hori atzeratzen malgutzea erabaki dute, izan ere ordezkaritza askoren ustez batzordeak ezarritako araudia eta EPA irrealegia zen eta helburuak handiegiak zirela zioten. Hori ala atzeratzea erabaki dute 2025-tik 2027 orduan jarriko da martxan indarrean Euro 7 araudia. Eta hildo horretan Udane, Tapiak beharrezkotzat jo du Europar Batasuneko Ministroen Kontseiluak automobilgintzaren sektoreri buruz hartutako erabakia. Zein da egin duen balorazioa?
Bai, alaxe Arantxa Tapia ekonomia garapeneko sailburua beharrezkotza jotzen zuen araudi hau atzeratzea lehenago edo beranduago hartu beharreko erabakia zela dio, izan ere Europako ekonomiaren funtsezko industria sektore batean izurgarrizko ziurgabetasuna sortzen zuen araudia zela dio, entzun dezagun jarraian Arantxa Tapia. Europako ekonomiarentzako funtseskoa den sektore batean desegonkortasuna, ziurgabetasuna eta zalantzak sortzen ari zirelako. Horrek suposatzen du sektore garrantzitsu batek galdu zezakeela, bai enplegagarritasuna, bai lanpostuak eta bai sektorea bera kolokan jarri zezakeela. Ezinezkoa zen nolabait industriarentzako epe horiek bete ahal izatea jartzen ziren epe horietan. Eskerrik asko Udane, berriro ere gurekin izateagatik eta hurrengora arte. Mila esker zuei. Bestalde, Esteilaz, ELA Komisio Obrera sindikatuek bat egin zuten atzo, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza publikoko irakasle, heziketa bereziko langile, sukaldari eta garbitzaileak grebara deitzeko. Langileen lan baldintzen alde zehazki, sektore publikorako urriaren 25erako eta abenduaren 19erako egin dauden deialdiez gain, beste bat gehitu dute propio hezkuntzarako. Urriaren 4an egitea da asmoa. Hala ere, Labeek ez du bat egin deialdiarekin eta gaur gurean izango da Igor Arroyo sindikatuko koordinatzaile orokorra eta besteak beste, horri buruz galdetuko dio. Bestetik, kontseiluak azaroaren 4ako deitutako manifestazioaren xehetasunak aurkeztu zituzten atzo. Oldarraldiaren aurrean euskararekin bat euskaraz bat izango da leloa. Bilboko kaleak betetzera deitu du kontseiluak eta atzo gurean izan zen Idurre Eskizabel kontseiluko idazkari nagusia. Entzun dezagun. Oldarraldiaren aurrean euskararekin bat, euskaraz bat, da hautatu dugun leloa. Uste dugulako, nolabait, aipatzen nuen, batze horren irudia ekartzen digula, hau da, euskara guztiona dela, guztiontzat dela eta guztion beharra daukala momentu honetan. Ez bakarrik, ez dugu nahi oldarraldiaren idei horretan bakarrik geratu, baizik eta aurrera begira jarri nahi dugu. Eta euskaraz bat horrekin adierazi nahi dugu, hain zuzen ere, sententzia sorta honek, eta hor dagoen, mezuak, barne diskurtsoak, oldarraldi politiko eta mediatiko horretan isurtzen denak, etengabe aurkezten duelako euskara segregaziorako eta bazterketarako elementu moduan, eta uste dugulako, eta erabat sinesten dugulako hori baino justu kontrakoa dela, egiaz hizkuntzen korapiloa askatuko badugu eta bizikidetza egoki baterako, gizarte kohesio egoki baterako hori behar dugu, euskara eta euskararen normalkuntza, normalizazioan aurrera egitea ezinbesteko osagaia dela. Iruñera salto egingo dugu oraingoan, Iruñeko Gaztelu plazan kokatu zen labalkarteak, borroka luze bat izan du zegokion terraza jarri alizateko, baina ia 2 urteko Navarra Suma eta UPNrekin izandako tirabira guztiek bukaera zoriontsua izan dute.
Eta Laba elkarteak azkenean terraza jartzeko baimena eskuratu du. Foru gobernuaren eta Nafarroako administrazio auzitegiaren hainbat ebazpenei entzungor egin ondoren, Iruñeko udalak azkenean lizentzia eman dio Laba elkarteari. Javier Labairu herritarren segurtasunerako zinegotzi delegatuak sinatu du baimena eta polemika luze bati bukaera eman dio. Oroit gaitezen Navarra Sumako gobernu taldeko aurreko arduradunek izan zuten inpartzialtasuna eta 2021ko urtarriletik Laba elkarteak izan duen borroka luzea. Martxan gaude, ahalik eta guden muntatzeko terraza, baina egun batetik bestera ez gara gai, olako zerbait egiteko, azkenean voluntarioekin ateratzen dugulako aurrera proiektu hau, bakoitzak bere lanak ditu, bere kontuak, eta agian ez gara kapaz olako erreflexioak izateko, baina gure asmoa da, aste honetan posible bada, eta beranduen ez helduen astean, terraza martxan izatea. Bien bitartean, esan bezala Windsorrek ez dauka gure lokalaren aurrean mairik ez aulkirik, beraz, sikiera lokala ongi ikusten da, eta hori ere garrantzitsua da. Ondo kostatuko terraza atea aintzinetik kenduta, Laba azkenik ikusgarri agertuko da. Hemendik aintzin Iruñeko plaza handi batek, Gaztelu plazak, bertze kultur txoko zabal bat izanen du karrikan, eta euskerak bertze toki txiki handi bat. Eta kulturan salto, ostegunero legez, musika zuzenean programa izango dugu gurean, gaueko 10:00 Eta biharko programaren berri emateko gurekin dugu Koldo Otamendi. Kaixo, Koldo? Egunon, zer moduz? Ostegun honetan, Añube taldeko kideekin izango zara, ezta? Zer duzu nabarmentzeko Añube taldetik? Bai, alaxe da. Beste talde asko bezala, pandemian sortutako talde bat da. Musikariak badute eskarmentua beste hainbat taldetan ibili dirako urteak atzera, eta Añuberekin bide berria jorratu izan dituzte. Musikalki folkean sakontzen du taldeak, rock giroak lantzen ditu, eta mezkla nahiko bitxi eta interesgarria da. Zeikidek osatzen dute rock giroetako taldea, 2022an kreatutako diskoaren bira amaitzear dago, beraz, batetik nola joan da bira eta zeintzuk izango dira azken kontzertu horiek? Alaxe da, iragarri zutenean une egoki iruditu zitzaigun taldearekin elkartu eta taldearen iragana, oraina eta geroa ez. Azaroan zehar, Donostian, Arrasaten eta Gasteizen eta Azpeitin izango dira, eta badira oraindik 6-7 hitzordu taldea zuzenean ikusteko. Azaroan bukatuko da biran orduan, eta ondoren... Beraz, disko berrian ere talde izaera gehiago nabarmenduko da, kantuak ere talde izaera gehiago izango dute, eta aurreko disko interesgarria bazan, usten dut bigarren disko honetan, etorriko den bigarren disko honetan ere, disko polita topatuko dugula. Berez ez dute jarri ez datarik disko argitaratzeko eta ez datarik itzuldera egiteko agertokietara, baino bai 2024an zer izango dela. Beraz, aprobetxatu orain Añuberen azken kontzertu hauekin, esan bezala kontzertu interesgarriak direlako, eta zaileratzen gara hurrengo pausoetara eta hurrengo albistetara. Eskerrik asko Koldo Otamendi gurean izategatik, eta hor dugu zita, bihar ostegunero legez, 10:30 musika zuzenean programa. Eskerrik asko, Koldo. Alaxe da, mi esker. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusirekin, gaurkoan gurekin izango dugu Igor Arroyo, Labeko koordinatzaile orokorra. Orain arte. Errezazen
Negua iritsi da auzo zarrera, begirada bat bota leiotik kalera. Ez da inorren zuten, ez da aurri jolasten, barruak daramadan aurra hiote da. Amabiterdiak dira eta eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea heldu da. Eta gaurkoan horretarako gurekin dugu Igor Arroyo, Labeko koordinatzaile orokorra. Kaiz, Igor? Egunon, bai. Bueno, azteko, politikaren kontuekin hasiko dugu, izan ere, atzo eta gaur Feijóoren investidura saioak dira izaten. Ari da investidura orain, eta, bueno, zantzu guztien arabera, ez da aurrera aterako investidura hori. Hala ere, nola ikusten duzuzuk giroa? Guretzat berri ona da, PP eta Voxen gobernu bati atea iztea, eta berri ona da, independentismoaren babesa beharko lukeen gobernu baten aukera egotea. Guk Euskal Alderdiei eskatzen dieguna da, aukera hori baliatu dezaten lan harremanetarako eta babes sozialerako Euskal Esparruaren norabidean urratsak emateko. Ez da inbeste estatuko eredu sozioekonomikoa aldatzea Madrilen egiten den lanaren bidez. Gehiago da, hemen Euskal Herrian eredu sozioekonomikoa aldatzeko eta lan harremanak aldatzeko, Madrilen oraindik orain dauden galgak altzatzea. Esaterako negoziazio kolektiboan. Hemengo hitzarmenei lehentasuna ematea estatuko hitzarmenen gainetik. Edo langile publikoen kasuan hemen negoziatu ahal izaten langile publikoen lan baldintzak. Hori da eskatzen dieguna Euskal Alderdiei. Bestalde, Iñigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakariak alderdi egunean greben inguruan esandakoak kritikatu zenituzten, izan ere adierazi zuen, inori mesede egiten ez dion kezka artifizial bat sortzen amaitzeko momentua dela. Urkullu
Hamarkada bat darama langiloi bizkarra ematen eta politika publiko atzerakoiak bultzatzen. Gatazka laboralak egon direnean ikusi dugu patronalarekin erabat lerratuta. Eta orain, uste dut, kezkatuta dagola, ikusten duelako politika horrek bere koste elektorala daukala. Langilok lan egiten dugula, baina lan egiteaz aparte badugula hitza eta badaukagula ere bozka. Eta kezkatuta dago, ikusten duelako langile jendearen bozka galtzen ari dela EAJ. Baina beharrezkoa dena ez da horren beste hitz egitea grebei buruz, eta areta gutxiago greben kontra. Horrela ez du lortuko langile jendearen konfiantza berreskuratzea. Egin beharko lukeena Urkullu da ekintzak, eta badaukan nondik hasi, esaterako udaberrian Eusko Legebiltzarrean onartu zen 1.400 euroko gutxieneko soldata ezartzeko akordio baten beharra, eta eskatu zioten Eusko Jaurlaritzari horren alde lan egin dezan. Eta galdera da, zer egin du Urkulluk udaberritik ona mandatu horri erantzuna emateko? Gudakigula ezer ere ez. Gainera horrekoan baita ere, adirazi zuen, ez zuela ulertzen, nola posiblea zen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan greba asko egotea eta izatea aldi berean soldata altuagoa duen lurraldea. Begira, hemen badago gezur handi bat, eta da Euskal Herrian langile jendea guztiak ongi bizi direla, edo ongi bizi garela. Guk gehitzen badugu langabezian dagoen jendea, populazio inaktibo bezala konputatzen den jendea, alegia, enplegurik ez duten eta etxeko lanetan dauden emakumeak. Eta enplegu bat izan bai, baina 1.400 euro gordin baino gutxiago jasotzen duen jendea, horiek guztiak batuta, 2 langiletik bat dago egoera horretan. 3 egoera horietako batean. Eta ni galdetuko nioke Urkullu eta baita ere Urtuzarri, ea 1.400 euro gordineko soldata batekin, eta hortik bera, posible ote den hemen etxe bizitza batean sartu alizatea, hemen dagoen erikadurak daukan kosteari aurre egitearena, eta hemen bizitzak daukan koste orokorrari aurre egitea. Ikustu dut, momentu honetan jende asko gaizki paratzen ari dela, eta iruditzen zait frivolidade bat horrela esatarena, hemen jendea ongi bizi dela. Bestetik, atzo Elak, Estelasek eta Komisiones Obrerasek hezkuntza publikoan grebara deitu zuten urriaren 24-ako, hau da, zerbitzu publikoko grebaren bezperan. Eta deialdi hori zatiketaren irudia islatzen duela salatu zenuten labetik. Bai, horrela da. Duela 2 aste prentsaurreko bat egin genuen, 6 sindikatu diferente, ideologia, hildo eta perspektiba desberdineko 6 sindikatuk, eta guztiok bat gentozen beharrezkoa zela zerbitzu publikoetan, baita irakaskuntzan ere, eta hau azpimarratzen dut, baita irakaskuntza publikoan ere, 2 greba egun egitea. Eta adostu genituen aldarrikapenak eta jarri ginen lanean. Eta zer da kontua? 6 sindikatuen mahai horretatik kanpo aritu direla lanean, Ela bereziki eta baita ere Esteilaz, labi gabeko greba deialdi bat egiteko hezkuntzan. Guk hori jakin genuenean, haserretu ginen, baina haserre une hori pasatuta, erantzunkizunez, eskatu genuen beraiekin bildu ginen, eta egin genuen planteamendu bat. Eta gure planteamendua zen, begira, badaukagu greba egun bat hilabetero. Urrian bat, azaroan daukagu greba feminista orokorra, eta abenduan beste greba egun bat. Guazen, greba egun horien aurretik, aste bat lehenago, ikastetxetan mobilizazioak egitera elkarrekin. Beraiek nahiago izan dute proposamen hori bazterrean utzi, eta beraiek bakarrik labi gabeko greba bat deitu. Noiz eta lab denean hezkuntza publikoan lehenengo sindikatua. Eta gainera, egin dute denon artean egindako greba deialdiaren bezperan, eta horrek izugarrizko nahasmena sortzen du ikastetxeetan. Egun batean denok deitzen dugu, beste egun batean bezperan bakarrik batzuk. Niretzat, langilek ez dute halakorik merezi, ez dugu ulertzen jarrera hori. Labik barik gabeko deialdi bat egin dutela adierazi duzu. Beraz, zein da sindikatuen arteko harremana, izan ere jakina da, Ela eta Laben arteko harremana ez dagoela momenturiko berenean.
Egia da ikasturtea hasierako ekitaldian, Garbine Aranburuk adierazi zuen, elarekin akordioak edo elkarlan hori sustatu nahi zuela, ez dakit egungo egoera zein den. Guk ikasturtea baikor hasi genuen. Ikusten genuelako, greba feminista orokorrari begira elkarlanean arituko ginela, ELA, LAB eta beste sindikatu batzuk, eta baita ere elkarlanean arituko ginela zerbitzu publikoetan. Baikor ginen, baina ikusi dugunean zenolako jokaldia egin duen elak irakaskuntzan, egia esan, ez da izan bat ere berri ona elkarlanaren ikuspegitik. Gainera hezkuntzan, berrio diot, LAB izanik lehenengo indarra, bilatu dute, eta nahiago izan dute, Komisiones Obreasekin elkarlanean aritzea, LAB-i gabeko eta Komisiones Obreasekin deialdi bat egitea, nortzuk eta LAB, UGT eta Komisionesen arteko nolabaiteko elkarlana dagoela adierazten duten berberak. Ze Mitxel Lakuntzaren diskursoa ez da aldatu, udaberritik ona, jarraitzen du mantra berdinarekin. ELA jarraitzen du mantra berdinarekin. UGT, Komisiones eta LAB-en arteko balizko akordioa dagola. Beraiek badakite hori ez dela hala. Negoziazio kolektiboan dagoena dira kontzientzia puntualak. Eta beraiek kontzientzia puntualak erabiltzen dituzte, kasu batzutan sindikatu guztio bat egiten dugu, beste batzutan beste batzuk, orako gezurrezko diskurso bat egiteko. Baina gainera, iruditzen zait pixka zinikoa dela, ikusita irakaskuntzan ze bide lagun hartu duten, Komisiones Obreas, non eta irakaskuntzan, Komisiones Obrasek Euskal Kurrikulumaz, hizkuntza ereduaz, murgiltze ereduaz, hezkuntza sistema propioaz, ezer jakin nahi ez duen esparru batean, hortxe hartu dute Komisiones Obreas bide lagun, LAB-i gabeko greba bat egiteko. Guk uste dugu hori dela txikitara jolastea eta gainea tranpetan aritzea, norbera buruarekin ere tranpetan aritzea, eta gu beste gauza baterako gaude hemen. Osea, gure ustez, egungo kontesto historikoak eskatuko luke lan harremanetarako eta babes sozialako euskal esparruaren aldeko ofensiba erraldoi bati buruz hitz egiten egotea bi sindikatuen artean. Gu horretan gaude eta horretarako pres gaude. Handira jokatzeko garaia da eta eskua luzatuta dugu, baina ez dugu ikusten rezeptibidaderik elaren aldetik. Bestetik, Igor, astelehenean egin zenuten prentza aurrekoa, eta bertan sozietate zerga igotzeko garaia dela diozue LAB-etik, eta salatu duzue gainera, egungo zerga ereduak langileen sama handitzen duela, eta bitartean zerbitzu publikoak ahultzen dituela. Bai, hemen Euskal Herrian badaude baliabide materialak eta baliabide humanoak jendearen lan eta bizi baldintza duinak bermatzeko eta zerbitzu publiko oso indartsuak eta aurreratuak garatzeko. Zein da problema? Markadetan zehar hemen egin den politika fiskala edo zerga politika izan dela erabat konservadorea, erabat atzerakoia. Erabili izan da hemen dauden autogobernuaren aukerak errenta altuei eta enpresariei mesede egiteko. Eta horren ondorioz, politika publikoen irismena erabat mugatu da. Orduan, badago aukera osasun sistema publiko potente bat izateko. Ez da normala, uda honetan gertatu dena osasun etxeetan. Ez da normala gertatu zenan pandemian zehar. Badago aukera zaintza sistema publiko komunitario potente bat egiteko. Badago aukera eskola publikoa indartu eta hezkuntza sistemaren ardaz gisa finkatzeko. Baina horretarako zerga politika errotik aldatu behar da, eta hori da eskatzen dioguna EAJ-ari bereziki. Zerga erreforma atzerakoia aipatu duzu, Andoni Ortuzarrek alderdi egunean adierazi zuen EAJ-aren helburu nagusia zela aberria askatzea eta justizia soziala bermatzea. Baina gaur egun zerga erreforma ez da aldatu, urteak daramatzagu gainera erreformatu barik? Nik uste dut publizistek aholkatu ziotela Andoni Ortuzarri olako hitzak erabiltzea. Segurazki kontziente direlako, langile jendearen artean gero eta deskonfiantza handiagoa dagola EAJ-aren kudeaketarekiko eta gero eta haserre handiagoa bai zerbitzu publikoetan, baina baita gatazka laboraletan, eremu pribatuan Eusko Jaurlaritzak egin duen edo bete duen paperari dagokionez. Afera berrio diot ez dira hitzak aldatzea, afera da ekintzak aldatzea. Eta benetan EAJ-aren aldetik baldin badago borondate bat langile jendeari erreparatzeko, egin behar duen lehenengo gauza da, aurrekontu hauei begira, zerga erreforma sakon bat egin, zerbitzu publikoak indartu, langile publikoek grebetan plantatzen ari diren aldarrikapen horiek entzun, aintzat hartu eta ez deskalifikatu egiten ari diren bezala,
Eta benetan gatazka laboraletan ere langileen interesen defentsan aritu. Ez dugu ikusten EAJan horretarako borondaterik, eta horregatik iruditzen zaigu olako hitzek sinesgarritasun falta badute eta gainera kasik zinikoak direla esan daiteke. Ikasturtea hasi berri da, hilabete bat ia hasi zenetik, eta labek 3 erronka nagusi ditu ikasturte honetarako. Horien artean bada, langileen alduntze kolektiboa gertatzea, eta gainera, joan den ikasturtean bereziki sektore feminizatuetan alduntze hori gertatu zen. Bai, nik uste dut oso prozesu garrantzitsua gertatzen nahi dela lan eremuan orokorrean eta bereziki sektore feminizatuetan. Guk asko tematu gara labetik sindikalismo feminista bat garatzeko estrategiak berritzen. Nik uste dut apaltasunez diot, baina nik uste dut aintzindariak izan garela horretan, gure eredu sindikala berrikusi dugu, gure barren funtzionamendua, gure lehentasunak berrikusi ditugu ikuspegi horretatik, eta esango nuke mugimendu feministaren jardunak ere oso eragin positiboa izan duela lan munduan. Hor egon dira nolabaiteko sinergia batzuk, greba feministetan ikusi genuen, mugimendu feministan militatzen duen jendearen eta emakume langileen artean. Eta horrek, nik uste batetik eta bestetik, ahalbidetu duela langile jendearen eta bereziki emakume langileen alduntze hori. Ikusten nahi gara borroka asko, ikusten nahi gara determinazio handia, ikusten nahi gara garaipen asko, baina baita ere ikusten nahi gara mailaren beste aldean dagoena, alegia patronala, ez duela momentuz aldatzeko bokazio handirik. Azkeneko asteetan asko hitz egin da matxismoaz futbolaren munduan, baina lan munduan matxismoa mantentzen da. Rubiales asko daude patronalean. Eta ez dira ikusten hainbeste, baina beraien politikek eragin askoz kaltegarriagoa daukate, ez? Eta gure erronka aurten hain zuzen ere hori da, ez? Patronalean dauden Rubiales horien gainetik, benetan emakume langileen lan eta bizi baldintzetan jauzi bat ematea. Sektore feminizatuetan antolakuntza borroka eta sindikalismoari esker hainbat gatazka askatu dira. Hala ere gaur iragarri duzuenez, Arabako zahar egoitzetan beste 8 greba egun egingo dituzue, afera askatu barik dago eta horrez gain Nafarroako zahar egoitzetan ere hitzarmena oraindik berritu gabe dago. Zein da egoera? Bai, hor bi gauza gertatzen dira. Alde batetik, Arabako eta Nafarroako langilei estatuko hitzarmena aplikatzen zaie. Horrek esan nahi du lan baldintzak ez direla hemen negoziatzen eta erabakitzen. Eta gainera horrek esan nahi du lan baldintzak kaskarragoak, prekarioagoak direla. Hitzarmen estatalek ekartzen dute lan baldintzak kaskarragoak. Eta alderantziz, hemengo hitzarmenek ekartzen dituzte lan baldintza hobeak. Horregatik iruditzen zaigu estatalizazioaren aurkako erronka estrategikoa da. Horregatik esaten dugu legegintzaldi honetan estatalizazioarekin amaitu eta bertako hitzarmenen lehentasuna finkatzea erabat ezinbestekoa dela. Baina horrekin batera ikusten dugu adinetako egoitzetako lan hau ez dela behar beste aintzat hartzen ari. Garrantzi gehiago ematen zaie bestelako lan batzuei, gure nagusiekin aritzen diren pertsonek eta bereziki emakumeek egiten dituzten lan hauei baino. Eta guretzat hau, honek ez du ez buru ez bustan, lan hauek funtseskoak dira, lan hauek beharrezko baliabideekin egin behar dira, beharrezko baldintzekin, beharrezko aitortzarekin dira, guretzat da langile klasearen lehen lerroa, guretzat da funtsesko ekarpen bat egiten duen langile jendea, eta benetan lotsagarria da olako baldintzetan egotea. Horregatik guretzat lehentasuna da bi hitzarmen horiek desblokeatzea eta bi eremu horietan bertako hitzarpenak lortzea. Eta nik badaukat itxaropena ikasturte honetan alde horretatik urratsak emateko gai izango garela. Zaintza erdigunean jarri du labek eta zaintzaren erronkan barreta handia jarri duzue. Greba orokor feminista dugu azaroaren 30ean, labek greba horrekin bat egin du, dagoeneko lanean diharduzue eta gainera lab sindikatuko emakumeen batzarra egingo da bihar ostegunean Oiartzunen eta sindikatuko 200 emakume baino gehiago bertan izango dira. Bai, gure jendea oso ilusionatuta daude, oso motivatua dago, zalantzarei gabe sindikatuko emakumeak oso motivatuta daude, beraiei dagokie aintzindaritza bat eramatea greba feminista orokor honetan, baina baita ere sindikatuko gizonen artean badago ilusioa eta badago konpromiso bat greba honekiko. Azken batean zaintzaren erronka, mugimendu feministaren lidergoarekin, baina erronka hori
transversala da, orokorra da, bada hurrengo hamarkadako erronka nagusietako bat, hemen guztiok daukagu beharra zainduak izateko bizitzaren momenturen batean, eta guztioi aitortu behar zaigu zaintzarako eskubide unibertsala. Eta zaintzarako eskubide unibertsal hori bermatu behar dute instituzioek, zaintza sistema publiko komunitario sendo baten bidez. Eta horretan aritzen diren langileak lan baldintza duinekin aritu behar dira. Eta hori da oinarrizko erronka bat, datozen hamarkadan askatu beharrekoa, eta guretzat greba feminista orokorra oso aukera ona da horri bultzada emateko. Eta grebatik aurrera, baita ere, hitz egiten hasteko, zaintza sistema publiko komunitario hori nola eratuko dugun, eta horren inguruko akordio sozial zabal bat ere egiteko eragile desberdinen artean. Bestetik, sektore publikoan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, grebara deitu du gehiengo sindikalak urriaren 25erako eta abenduaren 19erako, izan ere, hainbat aldarri daude, soldatak igotzea eta behin-behinekotasuna jaistea. Izan ere, zuek ohartarazten duzu, soldata publikoak eta enplego publikoaren beharrak Jaurlaritzaren esku egon beharko liratezke eta ez Espainiako gobernuaren esku. Bai, horrela da. Momentu honetan, esaten da autogobernua dugula, baina autogobernu honetan ematen du bertako instituzioek ezin dituztela zehaztu, ez da euren langileen lan baldintzak. Guretzat hau onartezina da. Hemen egon behar da aukera bertatik bertara negoziatzeko langile publikoen lan baldintzak. Orain, esango dut ere, EAJ posik dagoela egora honekin. EAJari ongi datorkiola lan baldintza horiek Madriletik mugatzea eta Madrilen arautzea. Funtsean ez duelako beharrik ikusten zerbitzu publikoetan inbertitzeko. Eta are, auzitan jartzen dute ea zerbitzu publikoetako lan baldintzak ezote diren nahikoa onak. Ni, grazia egiten dit, soldata izugarriak kobratzen dituzten kontseilari eta aholkulari eta olako politikariek, benetan beraiek baino gutxiago jasotzen duten langile hoien lan baldintzen inguruan gaizki esaka ibiltzea, ez? Iruditzen zait, nahiko negargarria. Baina gainera, oroitu nahi dut, unibertsitatean momentu honetan badaudela 800 euro hilean jasotzen dituzten irakasle ordezkoak. Oroitarazi nahi dut, norbaitek pentsatu duela ideia ona zela, lanaldi osoko kontratu bat, lanaldi partzial baten bidez bete eta beraz 800 euroko irakasleak egotea UPV-en. Eta gogorarazi nahi dut, langileen zati oso handi bat azpikontratatuta dagola. Eta azpikontratatuta dago, zertarako gutxiago kobratzeko eta lankarga gehiagorekin gehiago egiteko, jantokietan dagoen egoera, eskola garraioan dagoen egoera, garbiketetan dagoen egoera. Beraz, niretzat esatearena ez dagoela arrazoirik grebarako da, benetan ez jakitea, edo ez entzun nahi izatea momentu honetan dauden beharrak. Eta gainera esango nuke, greba hauek ere ez direla soilik lan baldintzengatik, badira ere, zerbitzu publikoetan ratioak hobetu eta inbertsioak areagotzeko. Alegia, arreta hobeago bat eman ari izateko. Eta berriro diot, uda honetan nik uste du jende asko, eta azkeneko urtean ikusten ari da, orain arte oso ona zen osasun arreta bat, profesional honek ditugu osasun gintzan, osasun sistema potente bat garatu izan dugu urtetan zehar, baina orain arte hori horrela zen bitartean ikusten dugu, gero eta pitzadura gehiago azaltzen direla osasun sistema publiko horretan, badaukagu segregazioaren arazoa eskola publikoan, badaukagu baita ere zaintza sistema publikoaren erronka. Beraz, iruditzen zaigu horri guztiari heldu behar zaiola eta greba hauek badirela aukera bat, benetan erdigunean jartzeko hori guztia. Lehen, hasieran aipatu duzu, 1.400 euroko gutxieneko soldata ezartzerena Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, hori eskatu diozue Jaurlaritzari, baina horretarako borondate politikoa ezinbestekoa da, izan Jaurlaritzaren partetik, izan Confebasken partetik, ezta? Aurten ikasturte honetan hauteskundeak izango dira, eragiteko modu bat izan aldira, ezta? Begira, gu 2020an greba orokor bat egin genuen, eta greba orokor horren aldarrikapen nagusietako bat 1.400 euroko gutxieneko soldata zen. Garai horretan ez genuen erantzun baikorrik izan instituzioen aldetik. Baina, aurten, udaberrian, Eusko Legebiltzarrean egon zen horrako mozio bat, gehiengoz onartutakoa, planteatzen ziona Eusko Jaurlaritzari, EAen gutxieneko soldata espezifiko bat adosteko iniziatiba hartu behar zuela.
Horren ondotik, guk ez dugu ikusi beste sindikatuen aldetik interes handirik horren inguruan aritzeko, eta egia esan nahiko harritzen gaitu, iruditzen zaigu aldarrikapen hori oso transversala dela, izan barko lukela, langile guztioi egiten diela mesede. Baina guretzat, guk oso serio hartu dugu gai hau, eta guretzat kurso honetako lehentasunetako bada. Guk lan egingo dugu, 1.400 eurotako gutxieneko soldata hori posible izan dadin, bai EAEn eta bai Nafarroan. Hauteskunde urtea izanik, baloratu beharko dute alderdi bakoitzak zen nolako eskaintzak eta posizioak hartzen dituen horrelako aldarrikapenen aurrean, baina guk hauteskundeak izan edo ez izan, langile jendearen bizimodua hobetzeko horrelako proposamenen alde lan egiten jarraitza da gure ardura, gure entzunkizuna. 1.400 euroko gutxieneko soldata aldarri eta 4 eguneko lanaldia ere eskatzen duzue. Bueltatu da, joan den ikasturtean bueltatu zen agenda mediatikoaren erdigunera, nola ikusten duzu egun egoera? Posiblea izango da? Guretzat lanaldi murriztea beharrezkoa da. Beharrezkoa da enplegua banatzeko, beharrezkoa da zaintza lanei espazio gehiago emateko, eta zaintza lan horiek emakume eta gizonen artean banatzeko, erantzunkidetasunez banatzeko, eta gaina posible da. Ze automatizazio eta digitalizazio prozesuekin gaitasuna izan beharko genuke lanaldia nabarmen murrizteko. Aldiz, ikusten dugu lanaldia azkeneko urteetan ez dela murrizten ari. Zergatik? Automatizazio eta digitalizazio prozesu horiek denon mesedetan baino gutxi batzuen etekinak gizentzera bideratzen ari direlako. Eta guk aldarrikatzen duguna da, momentu honetan dagoen gaitasun produktiboa eta organizatiboa baliatu dadin bizitza erdigunean jartzeko. Eta hau da lelo bat, baina hau da baita ere praktikan gauzatu behar den filosofia bat. Esaterako lanaldiari dagokionez. Guk 30 orduko lanaldiaren alde egiten dugu. Uste dugu posible dela eta onuragarria dela. Banatu behar den 5 egunetan ere 4 egunetan, eztabaidatu daiteken zerbait da. Guri iruditzen zaigu zaintzaren erritmoi dagokionez, agian 5 eguneko lanastea egokiagoa dela. Baina guretzat ezinbesteko galdera hauxe da. Lanaldia murriztu beharra dago, bai ala ez. Guretzat erantzuna da baietz. Afera da, Confebask ez du horretarako inolako interesik. Afera da, zer egingo dute instituzio publikoek horrelako dinamika bat bultzatzeko. Orain arte ezagutu izan duguna da, saiakera bat, 2, 4 edo 6 proiektu piloto jartzeko 4 eguneko lanastearen inguruan, eta erabat arrakasta gutxirekin egindako iniziatiba dira Eusko Jaurlaritzaren aldetik. Guretzat hori ez dago egoerak eskatzen duen mailan. Guretzat benetan lan handiago bat egin beharko lukete instituzioek lanaldiaren murrizketaren norabidean. Hasteko, beraiei dagokion esparruan eta baita ere eremu pribatuan. Izan ere, 100 urte baino gehiago daramatzagu 40 orduko lanaldiarekin, asko dira, eta gero bestetik lan segurtasunaren alorrean egun prekaritateak hiltzen jarraitzen du, hori horrela da, prebentzio neurri gehiago ezinbestekoak dira. Bai, guk askotan salatu dugu, istripu bat dagoenean, askotan ikusten ditugu antzeko kasuistikak. Ikusten dugu askotan gertatzen ari direla altueratik erorketak. Eta horrek esan nahi du, ez zeudela beharrezko babes mekanismoak, ze hori oso regulatuta, oso arautua dago, nola lan egin behar da alturetan, ez? Edo ikusten dugu askotan azpikontratatutako enpresetan gertatzen dela. Edo ikusten dugu denbora gutxi daraman jendearen artean gehiago gertatzen direla olako istripu larri eta hilgarriak. Alegia, badakigu zeintzu diren istripuak areagotzen dituzten praktika enpresarialak. Eta guk esaten duguna da praktika enpresarial horiek mugatzeko eta praktika enpresarial horiekin amaitzeko neurriak hartu behar direla. Orain arte, ikusi dugu ez dela egon iniziatiba askorik maila instituzionalean. Osalan badaukagu, Nafarroko Lan Osasuniko Institutua badaukagu, baina bi erakunde horietatik dauden baliabideak eta dauden plangintzak erabat askiezak dira. Orain arte guk ez genuen parte hartzen Osalanen, iruditzen zitzaigulako modu bat, zela modu bat salatzeko erakunde horren nolabait eragiteko borondate eskasa. Baina ikusi dugu asko erasotasunean erori dela eta nolabait lekuko hori gabe, lekuko deseros hori gabe jarduten ohitu direla,
eta ez dutela inolako aldaketarik egin beraien funtzionamenduan. Horregatik erabaki dugu estrategia berri bat egitea eta lan osasunaren gaia erdigunean jartzea. Lantokietan gure ekintza sindikala indartzea prebentzioaren alde, baina baita ere maila instituzionalean gure interpelazioa indartzea, bai Osalanen eta baita ere Nafarroan. Aipatu duzu ez, orain CESen eta Osalanera itzuli dela LAB, hala ere elak hori aurpegiratzen dizue? Bueno, nik uste dut ez dutela sinesgarritasun handirik elaren kritika horiek. Ela Espainiako Kontseilu Ekonomiko eta Sozialean dago, ela Nafarroko Kontseilu Ekonomiko eta Sozialean dago, ela Espainiako ondare sindikalaren kudeaketarako batzordean dago, labez bezala, eta elak erabaki du esparru batzuetan interesatzen zaiola egotea eta beste batzuetan ez bere interesen arabera. Eta zilegi da, guk ez dugu kritikatzen egoteagatik Espainiako Kontseilu Ekonomiko eta Sozialean, edo egoteagatik ondare sindikalaren espazioan, naiz eta, azken espazio honetan, LAB betatu egiten den. Hemen ondare sindikala, estatu mailan, banatu egiten da UGT Komisiones eta elaren artean, LABek ez du aukerarik izanen orain arte ondare sindikalik izateko, eta ez da zer gertatzen. Baina guk berriro diot, guk ez dugu kritikatzen, ze hori ez da elaren errua. Guk ez dugu kritikatzen ondare sindikalaren batzorde horretan egotea, edo Espainiako Kontseilu Ekonomiko eta Sozialean egotea. Orduan, bere erabakiak dira, guk errespetatzen ditugu. Ez dute egon nahi beste espazio batean, bere erabakiak dira, guk errespetatzen ditugu. Eta errespetu bera eskatzen dugu gure erabakiekiko. Hortik aurrera, elak baloratuko du ze garrantzia ematen dio eta zertarako erabiltzen ditu horrelako diskursoak edo horrelako kritikak. Eta bukatzeko, Igor, joan den ikasturtean hainbat lan gatazka itzi ziren, hitzarmenak berritu baitziren, hala ere ikasturte honetan oraindik hitzarmen batzuk berritu gabe daude, nola dator ikasturtea? Beroa datorrela badirudi, azkenean 3 hilabete hauetan baditugu 3 greba deialdi. Bai, pasaren kursoa oso intensoa izan zen, eta hau esaten dut zorionez izan zen intensoa. Hemen bazegoen nolabaiteko asmo bat, patronaren aldetik, soldatak KPI-aren azpitik kokatzeko, eta beraz erosmen ahalmenari eraso egiteko. Eta horren aurrean oso erreakzio indartsua egon da langileon aldetik. Borroka asko egon dira. LABek parte hartu du 200 borroka baino gehiagotan, eta horietako asko akordioekin amaitu dira eta lorpenekin amaitu dira. Hala ere, iruditzen zaigu, oraindik ere badaudela blokeoak hainbat eremutan, bereziki sektore feminizatuetan, eta horietan ere borroka egiten jarraituko dugu. Eta horrekin batera, iruditzen zaigu, erosmen ahalmenarekin batera, bai zaintzaren gaiari, lanaldiaren murrizketari, lan osasunari garrantzia eman behar zaiola. Ekintza sindikalean eta baita ere proposamen orokorretan. Guretzat bada hau kurso bat borrokak egiteko lantoki eta sektoretan, baina baita ere lortzeko lan harremanetako eta babes sozialerako euskal esparruaren norabidean aldaketa orokor batzuk ere bai soldatei dagokionez, lanaldiari dagokionez, zaintza edo lan osasunari dagokionez. Eskerrik asko Igor Arroyo, LABeko koordinatzaile orokorra, honekin bukatu behar dugu elkarrizketa, eskerrik asko gurean izteagatik. Ni esker zuei eta ongi segi. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara jolasaldiarekin, gaurkoan gurekin izango ditugu Joserra Becerra eta Zurine Rodríguez. Orain arte. Negua iritsi da
da aurri jolasten, barruak daramadan, aurra hiote da. Ordu batak pasata iritsi da solasaldiari ekiteko unea, eta horretarako gurekin ditugu gaurkoan Zuriñe Rodríguez eta Joserra Becerra. Kaixo bioi? Kaixo. Bueno, politika alorreko kontuekin abiatuko dugu gaurkoa, ez da, investidura saioaren bueltakoekin, atzoko egunea lehenengo saioa izan zuten, gaur jarraitu dute saioarekin, Mertze Aizpuruak hartu du hitza lehendabiziko aldiz, eta gero Estebanek, ez dakit jarraitzerik izan duzuen, eta nola ikusi duzuen gaurko saioa. Bai, bueno, painik aukera izan dut segitzeko, eta egia da oso ezberdina dela gaurko saioa atxoarekin konparatuta, atzokoa zen askoz gehiago, ez? PP-PSOEren arteko ikamika bat, bai esango nuke oroar investidurako
sentsazioa baino ni badaukat zentzura mozioko plenoa bat izango bazen bezala. Sentsazio hori badakat, ez? Feijóo hautagaia da, investiduraren hautagaia da, baina oposizioaren diskurtzoa egiten egonda bai atzo eta bai gaur, ez? Eta hori ja ematen dio kutsu bat investidurari, baina egia da gaurko eguna, guretako bereziki importantia da, batez ere Euskal Herriko alderriak parte hartzen dutelako, impronta nazionala dutenak, ez? Eta hortze egia da nik uste dut ikusi dugula bi diskurtso tipo, batetik EH Bilduk egia da, eta esan behar da dela lehenengo aldia EH Bilduk EJ baino lehen parte hartzen duena, eta importantia da reglamentuak esaten duelako, ez, handitik txikienera dela ordena, eta bueno, hori erakusten du EH Bilduk EJ baino, poska gehiago dituela, eta bueno, hemen dakagun pre-kampaina honen kutsua ere, badauka, hortze bai ikusi dugu mertza izpurua bat oso gogorra Feijóorekin, baina nik esango nuke EH Bilduk baliatu duela bere diskurtsoa batez ere zantzeti hitz egiteko, bai esan dioz gu, ez diogu emango boska Feijóori, guk zantzeti emango diogu boska, baina orain negoziatu behar da, eta gu hemen gaude eta gure boskak ez dira debalde, bai, investidurarako debalde izango dira, baina gobernua dator, eta nik uste dut zentzu horretan EH Bilduko oso abila izan da gaurko diskurtsoan. Eta bestetik EJ bat euki dugu, nik bai uste dut EJ oso diskurtso gogorra izan duela. Alderdi popularrentzat gogoratu behar dugu dideatez atzo Feijóok erreferentzia egin ziola ere EJ-ari, bai Gipuzkoan eta bai Gasteizen nola eskuratu duen alkatetza eta foru aldundia, baina aprobetxatu du diskurtzo bera EH Bilduri puia bat bidaltzeko, Madrileko estenatoki hori Euskal Herrian daren ikamikak ateatzeko aprobetxatu du EAJak, Gugan zentzu horretan, bai, nik uste dut, investidura baino gurera begira egon dela, Eta gero hortze, Feijóoren replika, nik uste dut, mezu argi bat utzi du, beak esan du, ez da gauza bera EAJ, eta ez da gauza bera EH Bildu, guretzako EAJ bada Partidu Demokratiko bat, EH Bildu ez da, eta erabili izan du, netzako oso finak eta gordinak diren hitz batzuk, eta da EH Bilduek kordon sanitario bat egin behartzaio, kordon sanitario ditzen ikusteet entzuten hasi ginenean, justuki alderdi popularreko baskiden kontra planteatu genula, orduan nahiko bronkoa izan da Feijóok. Esteban eta Aizpurua gogoraritu dira, eta Aizpuruak gainera ezezko borobila eman dio Feijóoren investidurari, zehazki Euskal antifaxismoaren konpromisoagatik. Eta bestetik Estebanek berretzi du EAJak ez duela PPren hautagaitza babesteko Voxen. Vox tartean dagoelako. Bi korte horiek, korte batzuk entzungo ditugu eta oin emango dizutitza. Euskal Herria Bilduk gure ezezko borobila emango dio zure investidurari. Konplexurik gabe, zure alderdian eta ordezkatzen duzun bloke atzerakoiari emango diogu ezetza. Emandako hitza beteko dugu eta Euskal herritarren gehiengoaren nahiari ahotsa jarriko diogu hemen. Izan ere, bozkatu dutela Euskal gizarteak ozen hitz egin zuen uztailaren 23ko hauteskundeetan. Espainiako eskuina geldiaraztea babestu zuen gobernua iritsi ez dadin. Aldebikotasuna eskatzen dugu. Eta horrez gain zer, zigorkodean delitu gehiago sartu, egur eta paitegiak besterik ez dozu proposatzen, hori ez da irtenbide politikoak eskaintzea. Feijóo jauna, ez duzu inoiz eduki gehiengoa izendatua izateko behar dozulako, lehenengo egunetik esan gehuntzu. Eta zure adierazpen eta proposamenek azken egunetan gure erabakia berrendartu dabe. Beraz argi eta garbi esango dugu, bai gaur eta baita ostiralean ere, gure ezetza hartuko duzu. Bueno, entzun ditugu EH Bilduk ezezko borobila Feijóori Euskal antifasismoaren konpromisoagatik, eta bestetik EAJak ezezkoa, Vox bertan izateagatik. Guztiz ezberdinak dira bi adierazpenak, nola baloratzen dituz? Bueno, nik orain arte ez dut Aizpuruak Estebanek esandakoa entzuteko aukerarik izan
izan, bai entzun dut Rufianek esan duena, baina Zurinek esan duen moduan badagoela zentsura mozio kutsua badagoela hortik, bai? Eta esparru horretan EH Bildu nahiko eroso sentitzen da, baina EAJ ez hainbeste, ze haientzat, argi eta garbi esan behar diote Feijori ezetz, eta aitzaki bezala aipatzen dute Vox, baina egia da Alderdi Popularra hemen Euskadin behar dutela itunak lortu ahal izateko, bai? Orduan oso oreka zaila egin behar dute momentu honetan etorkizunari begira, bai? Euskal politikaren etorkizunari begira. Izango nuke, gehiago hortik bat nator zurekin, baina beste faktore bat gehituko nioke ez, pixka eta saltzeko EAJaren deserosotasun hori ez, eta da batetik diskurtzoaren edo atxo eta bihar ikusi dugun diskurtzoaren inguruan amnistia egon da behin baino gehiagotan, horretan eroso sentitzen da EAJ, baina amnistia ere irekitzen du beste meloi bat, eta hori da justuki erabakitzeko eskubidearen inguruko meloia, atzo Rufianek argi eta garbi esan zuen, amnistiak esan ez du konpontzen arazoa, amnistia bakarrik da teknikoki egin beharreko kontu bat, baina gu beste urriak bat nahi dugu, ez? Eta zentzu horretan independentziaren inguruko diskurtzak berriz datozte horretan argi eta barki EH Bildu badauka bere postura independentziaren aldekoa, baina EAJ horretan beti mugitu inda, ez? Erabakitze eskubidea, zein autogobernua, zein transferentziak, orduan bada berarentzat nik uste hain erosoa ez den diskurtso bat Madrilen, ez? Hori batetik eta bestetik egia da Sánchezen diskursoa progresismoaren diskurtsoa bezala dala, ez? Eta Sumarrenena bebai, ez? Eskubide sozialen diskurtsoa eta horretan ere EH Bilduk eroso sentitzen da, azken finean bere postura da gu lortzen ari gara eskubide sozial horiek Madrilen Euskal Herrira ekartzeko gu gara horiek. Hori ez da EAJ ez da ezkerra, EAJ da eskuina, beraz, zentzu horretan nik uste dut batetik EAJ galduta topatzen dela Madrilen, bestetik bere indarko relazioa Madrilen aldatu da, orain lidergoa EH Bildu daka elektoralki alandalako, eta bestetik momentuntan Madrileko gobernua edo Madrileko legealdi berri hau hasten da momentu oso ahul batean EAJarentzat, ez? Gogora dezagun guk hauteskunde batzuetatik ateratzen ari garela, non EH Bilduk irabazi dituen, baina beste hauteskunde bateetara goaz, oso importanteak direnak, lehendakaritzarenak, non EAJ momentundan izugarrizko krisi batean zartuta dago, ez? Nik esango nuke, EAJ Madrilen dakadan gauza bakarra da, liderona. Bere bozeramailea diskurtsiboki ona dala, baina berez alderdi modun oso goera ahul batean, ez? Ikusita, EH Bildu dakan indarra, baina ere RFek daukan presentzia edo Juntsek iukiko duen presentzia, ez? Momentu honetan Juntsek EAJ baino askoz garrantzitsuagoa izango da Madrilen. Amnistia legea aipatu duzu, igandean PP-ko kideak Madrilen elkartu ziren amnistia legearen kontra egiteko, eta Ezkerra Republikanak asteon adirazi du segurutzat jotzen dutela amnistia lege hori. Atzoko egunean Ezkerra Republikana eta Junts aritu ziren, entzungo ditugu euren adirazpenak eta orain helduko diogu. La amnistía, señorías, no es el final, es el retorn a la política y principalment una amnistia no pacifica. Una amnistia, en tot cas, repeteixo, reforça la seva democràcia. La solució és multilateral. La solució serà multilateral perquè el conflicte és tan enorme que la solució només podrà ser internacional, europea i estatal. De fet, l'únic unilateral és pegar a la gent a un col·legi electoral. No rebrà cap vot nostre. Però no són només els vots que li falten a vostè, senyor Feijóo. El que sobretot li falta a vostè i al seu partit, i encara més als socis que s'ha buscat que són d'allò més impresentable, el que sobretot li falta és entendre que la realitat és força més complexa i diferent de la que vostès escolten a les seves ràdios de capçalera o llegeixen en els seus diaris de referència. Izan ere, Junts Sánchezen investidura giltzarri bada, eta, Ezkerra Republikana adierazi zuen, amnistiak
beste referendum baterako oinarriak behar dituela? Egia da, datorren legealdia edo daukagun legealdia izango dela autogobernua eta independentziaren legealdia. Eta esparru horretan, alderdi independentistak eroso sentitzen dira. Ados nago zurinerekin EAJaren papera momentuz kolokan dagoela, baina momentuz. Gero aipatu behar dugu legealdiari ikusita alderdi sozialistak eta Sumarrek saiatuko dira egiten politika sozialak eta ERC-ren kasuan eta EH Bilduren kasuan ados egon behar dira eta bere botoak eskaini behar diete nahita ez, baina ez da EAJaren eta Juntzen kasua. Eta esparru horretan, esparru berri horretan, haiek ez dira ezkerreko alderdiak eta ez dira izango. Eta haien jarrera ez da hain baikorra izango hori lege horiek onartzeko. Orduan, ikuspuntu horretatik, nik ados nago EAJaren papera Juntzena ikusita ez da hain distiratsua izango, baina garrantzitsua izango da eta seguru ezkerreko politikak biguntzeko papera hartuko dute, eta bueno, igual jendearen ikuspegian ez da hain garrantzitsua izango, baina botere politiko eta ekonomikoen ikuspuntutik oso garrantzitsua da eukitzea olako partidu bat oztopoa jartzen dizkiola aurrerapen sozialei, bai? Orduan, ikusiko dugu zen olako papera hartzen duten, eta zuk esan duzun moduan, Esteban, nahiko bozeramale ona da, eta ikusiko dugu zen olako mugimenduak egingo dituzte legealdiaren zehar. Bai, eta gogoratu behar dugu, ezin dala Madrid ulertu Euskal Herri, Euskal Autonomia Erkidegoa barik, hemen ditugu hauteskunde batzuk, zeinetan bai ala bai EAJ, eta nik uste dut inoiz baino gehiago, PSren baimena beharko duela, edo PSren makulua beharko duela gobernatzeko, eta PS momentu untan gogor dago, eta indartu dago, gora ezagure Euskal Herriko hauteskunde generalak irabazi zituela, beraz, eskatuko dio gauza asko, eta nik uste dut Madrilera begira gauzak eskatuko diola, ez? Hortxe egia da, dagoela beste klabe bat ulertzeko, zen egia da azken egunetan ari garela asko hitz egiten, ez? PSOEren inguruan, PPren inguruan, ERC-ren inguruan, EH Bilduren inguruan, baina Sumarren inguruan gutxi hitz egin dugu azken bi egunetan. PSOE bezala Sumarren aukera izan zen bere bosera mailea ez ateratzea, nik uste dut Sumarrek dakano berena, bere bosera mailearen indar hori dela, baina nik uste dut erabaki dutela, behintzat investiduran oso modu diskretuan pasatzea, ez dute protagonismo asko izan, eta benetan ezkerreko diskurtsoa PSOEk ekarri du, behintzat investiduran, eta hemen dago galdera, ez? Nolakoa izango da orduan gobernuan. Nork eramango du benetan eskerreko ahotsa, bi ahots egongo diren edo ez, bere momentuan, koalizioko lehenengo gobernu horretan, bai, bi ahots zeuden, PSOErena eta Unidas Podemosena, orain ez dakigu zer gertatuko den, eta hori nik ere uste dut oso klabea izango dela justuki zenolako politikak etorriko diren, ikusi behar dugu zenolako ministerioak Sumarren gain erortzen dira, berriz ere lan ministerioa erortzen den edo oso ministerio importantia izan zen pasaden legealdian justuki COVID-a eduki genulako eta hasiera batean esain importantea izan beharko zen ministerioat oso importantea bilakatu zen, hortxe ere dago berdintasun ministerioa, nik uste du momentu honetan PSOE argi eta garbi bere gain hartu nahi duena, eta nola konformatzen da, badakit hori ja dela beste pausu bat, eta dela gure hurrengo pantalla, baina zenolako gobernua konformatzen den Espainian, oso importantea izango da ere ikusteko zein dan PNV-ren indarra eta zein dan EH Bilduren konfrontatzeko kapazitatea eta aliantzak egiteko kapazitatea, ez da gauza bera PSOE indarazko eukitzea, edo Sumarrek bere esparrua eukitzea, eta nola hortze Podemos nahiko galduta dago, porque gogoratu behar dugu, Podemos atzo eskatu zuela, interbentzio eukitzea, eta etzula euki ere.
Investiduraren bueltakoekin jarraituko dugu eta azken orduaren berri izateko Martzelo Díaz Garako kazetaria kameraren beste alboan dugu. Kaixo, Martzelo. Kaixo. Okertez baldin banaiz, investidura saioa jarraitzen ari zara ez da, Martzelo. EH Bilduk ezetz esan dio Feijori, Euskal Antifasismoaren konpromisoagatik, eta EAJak berriz, Voxen gatik. Nola doa saioa? Bueno, orain bozkatzen ari dira, eta egia esan anekotatxo bat ere izan dugu azken orduan, PSOEko diputatu batek okerra izan du eta hasiera batean baiezko bozka eman du, baina zuzenean zuzendu egin du, ez? Anekdota baino horretan geratu da, baina orain une hauetan bozketan ari dira eta horrek ikusten da Feijok behar duen gehiengo oso hori, gehiengo absoluto hori ez duela lortuko, ez? Bakarrikan PPren bozken gain UPNrena, Voxena eta Koalizion Kanariarena lortuko dituelako eta beraz dena aurreikusita dagoen bezala juten balin bada 172 bozka horietan geldituko da Feijoren investidura saioa. Feijoren investidura saioak ez du aurrera aterako eta hori dela ostiralean beste bozketa bat egingo dute. Ostiraleko bozketan gehiengo absolutoa beharrean gehiengo simplea beharko du Feijok. Ez dakit, guztiek diote kondenatuta dagoela eta ez dela aurrera aterako, baina sorpresarik aurki dezakegu? Ni uste ezetz, oso zaila da sorpresa bat izatea, kontuan izan behar dugu ez dala papeleta batean bozkatzen, ez dala aparailu elektroniko batean bozkatzen, baizik eta parlamentuari bakoitzari deitzen diote bere izen eta bizenez, altxatu behar da eta bere bozka ahoz edo oiuz bota behar du, ez? Beraz, hortan, ni uste oso ezinezkoa izango litzatekela, PSren sektore kritiko bateko parlamentari batek, alderdiaren hildotik alboratzea, ez? Eta maiazo hitza etorri da burura edo komunikabideetara azkeneko gunetan, gogoratu beharko genuke hori Madrilgo komunitatean PSOEko 2 diputatuk egin zuten jokaldia izan zala eta horren ondorioz PPk gobernua eskuratu zuela, ez? Baina orduan ere, nahiko jokaldi korapiatsua izan zen, ez ziren agertu asanbladan, hotel batera eraman zituzten, bozketan ez parte hartzeko, ez? Beraz, horrelako zer berriro ikustean, ni uste nahiko zaila izango dala, ez? Ezin dugu erabat baztertu, baina ni uste normalena izango zala, alderdi guztiek bere disiplina betetzea eta Feijok ez lortzea behar duen gehiengo simple hori ere. Gaurko bigarren saioa da, atzo ere saioa izan zuten eta atzoko egunean Espainiako gobernuko jarduneko presidenteak ez zuen parte hartu eta sozialisten izenean Oskar Puente aritu zen eta horrek haserrea piztu zuen PPko kideen artean. Ni uste eta azken aldian PSOEk izan duen estrategia izan dela, Feijoren investidura saio hau ez dela serioa, ez? Hasiera batetik bazekiten ez zukatela sostengu nahikorik eta, nabarmentzen dutena da, bi aste hauetan edo aste hauetan denbora galtzen ibili direla eta bitartean gobernu berria osatzeko prozedura ez dela benetan martxan jarri. Ezen zorretan, ni uste Pedro Sánchezek izan zuen saiakera izan zala, Alberto Núñez Feijóoren figura igatzeko asmoarekin, egin zuela atzo egin zuten jokaldi hori, eta, atera zuten Oskar Puente, ez dala ere alderdiko edo taldeko bozeramaile nagusia, ez? Hor ikusten dugun Patxi López ere suposatzen zan izango zala PSOEren bozeramailea edo PSOEren izenean hitz egingo zuena Pedro Sánchezek zitzeiteko autua egiten balin bazuen, baina Oskar Puenterena ni uste zuztekoa izan zala eta aipatzen dutenez bakarrikan hautaketa hori alderdiko gune zentrala edo alderdiaren muinoko 5-6 lagunek besterik ez zekiten, ez? Eta ni ustez,
pixka bat Feijóoren partetik eta PPren partetik haserrea piztea lortu zuela Oskar Puentek, koldarra ditu zioten Pedro Sánchezi eta ni uste dut zentzu horretan pixka bat PSOEren helburuak bete zitula zentzu horretan, pixkat eztabaida ere, lokatzera eraman zuen, eta, pixkat nuzet ere Feijóo jokuz kanpo utzi zuela une batzutan, eta, bere ahuldadeak agerian gelditu zirela, zentzu horretan uste interesantea izan zala, PSOEak izan zuen jokaldia, batzuek, errespetu iztutu izan alfalta ere aipatu izan dute, baina uste azkenean, investidura batzan, Feijóok bere sostenguak lortzeko saiakera bat bezala planteatu zen, eta zentzu horretan etzan bi kandidatuen arteko eztabaida bat ofizialki, beraz zentzu horretan PSOEk jokaldi borobila egin zuela Oskar Puenterekin. Eta bukatzeko, Martzelo, zantzu guztien arabera, Feijóoren investidurak ez du aurrera egingo, eta ostiraleko saioaren ostean, Sánchezen investiduraren datak iragarriko dira. Egia da dagoeneko negoziazioetan badaudela alderdi politikoak, baina data hori jakin arte ez dugu jakingo nola doazen negoziazio horiek. Sánchezen investidura bat posible ikusten dozu? Ni uste, aukera bakarra Sánchezen investidura bat da, bestela hauteskundeak dituko beharko lirateke berriz ere. Sánchez aurreko agintaldian dagoeneko EH Bildurekin, Esquerra Republikanarekin eta baita ere EAJarekin eta beste alderdi batzuekin, benega kasu horiekin dagoeneko akordioak lortu izan ditu eta lege nagusi batzuk aurrera ateratzeko aukera izan da akordio joi esker. Egia da oraingoan Junts per Kataluniaren, Carles Puigdemonten alderdiaren eskuetan dagola erabakia, eta zentzu horretan uste ezin dugula ahaztu Puigdemont bera eta Junts alderdiaren jokamoldeak Kataluniako politikagintzaren baitan kokatzen direla eta esain beste politika espainolean. Zentzu horretan uste hauek buru belarri sartuta daude berriro Katalunia bere buru jabetzaren aldeko prozesu bat martxan jartzeko asmoarekin, eta zentzu horretan behar bada egoki ikusten balin badute Pedro Sánchezi sostengua ematea, emango dute. Kataluniaren buru jabetzaren prozesuan egoki ez balin badute ikusten ez dute emango. Ez hor dagoela dakoa, horren inguruan, amnistiaren inguruan hitz egin da, baina azkenean ere ustez jokamoldea edo joku esparrua horretan kokatu beharko genukela. Ez azkenean Juntsek Kataluniaren politika gintzan horiek dira bere irizpide nagusiak, eta ikusi beharko dugu. Zentzu horretan Euskal Herritikan ikusitan, behar bada interesantea izango litzatekeela berriro ere beste agintaldi bat izatea izan duguna bezala, baina orain egia esan Juntsen eskuetan dago, eta ziurrenik ikusiko ditugu hor Puigdemonten adierazpenak eta behar bada ere Waterloora ere beste bidairen bat edo beste. Eskerrik asko Martzelo Díaz, garako kastaria gurean izategatik eta azken orduaren berri emategatik eta baita analizi politiko egitegatik. Horrengora. Oso ondo izan, gero arte. Agur. Entzun dugu, ez da, analizi politiko sakona egin du, eta, orain bertan azaldu du, azken batean, Sánchezen gobernuaren giltzarri izango dira, izan autogobernua, izan independentzia. Gauzatzu bat oso interesgarria behak esan du, ez? PSOEko diputatu bat erratu da, eta Feijóoren Zukitze egiten itzoin jarriko dizugu, bai? Nik ikusi dut, Martzelok esan duena da, diputatu batek oker egin da, eta denok pentsatu dugu tamaiazoa hor rabilela, bai, airean, baina, Martzelok esan duen moduan, ez da bat ere erraza egitea Espainiako Kongresuan, ez da Madrilgo asamblada, eta ikuspuntu horretatik, porrot egingo du Feijóok. Interesgarria, justo esatera Nikola, egia bera bozkatu dula Feijóoren alde, baina azkenean Sánchezen aldeko boska eman du, eta hau asalpen badauka, zentzu normalean ezin dezu boska aldatu. Gauza da, justuki, kamararen presidenta, bere izena gaizki irakurri du. Orduan, ahalbidetzen du, hori ahalbidetu izan du, berriz
bera boskatzeko eskubidea izatea. Orduan, kasualitatea, azkenean ondo boskatu du, bere izena gaizki izan daleko. Bueno, tontokeria bada eta bada, oso anekdotikoa, eta gira da zuk ezaten zenuna, Tamaia Azoren aukera ez dagoela, eta atzo Puentek oso argi izan zuen, transfugismora apelatzea ez zaizue ondo ateako, berak esan zion Feijori. Eta gainera ikusten da Feijoren irudia edo Feijoren presidentea izatea inork ez duela ikusten, ez gertu, ez ja Feijo amortizatuta dagoela, alderdi popularraren barruan uste dut baietz ere, eta bueno, erabili behar dute Sánchezen desgastea areagotzeko eta bueno, Sánchezen irudia pizka bat kolokan jartzeko, baina Feijoren kasuan ikusi da ez duela maila presidente izateko, ez duela maila alderdi popularraren liderra izateko, horren atzetik dago Ayuso, eta Ayusoren txanda iritsiko da, ez dakigu noiz, baina iritsiko da, ala da nire ustea behintzat, eta bueno, horrezegatik kasu honetan Tamaiazoa oso urrun dago, ze inork ez du sinisten hori Feijo lidergoa hartzeko modukoa dela. Egia da, planteatu ez zula oso interesgarria den eztabaida, nik ez oso ondo erantzuten ez dakit, eta da justuki ea Feijok amortizatuta dagoen edo ez. Egia da, Feijok ez duela izugarrizko lidergoa, hori realidade bada, hortxe dagoela beste lidergo potente bat Ayuso dela, baina ez zen mundura arte, benetan amortizatu hitza erabili dezakegun, gogoratu behar dugu bere garaian bai Casadok, bai Rajoik, batez ere bai Rajoik izan zala lehenengo oposizioa, eta gero izan zala presidentea, orduan, izan daiteke, ez dakigu, oain Feijok isugarrizko oposizioa egitea, behintzat, indar korrelazionaldetik bere alde dago, oposizio potente bat egiteko, eta hori ahalbidetzea presidenziable modun jartzea, egia da hortze dagoela. Ayusoren lidergoa, baina ere Ayusoren fenomenoa aztertu behar da, Ayusoren fenomenoa oso fenomeno madrileko fenomenoa da, orduan, ez dakitzen puntura arte Espainian ere baliogarria den profil bat den edo ez, Feijo zentzu horretan moderatuago bezala salduin da, atxoko diskurtsoa entzun da, nik enuke esango biziki moderatua denik diskurtsaldetik, baina bai nik uste komunikazio politikoko iruditik bai horrela saldu egin dute, orduan. Feijo amortizatuta dagoen edo ez ikusi beharko dugu, eta nik uste amortizatuta badago barneko guda eta gerra handiak ikusiko ditugula alderdi popularrean, baroien artean, ez dut uste transizio lasaia. Egia da, transizio gogorrak ezkerrak ekartzen digu normalean eskuinak, baina ohitutagoa gaude ezkerran fratizioak egoteaz, baina nik ez dut uste hain erresa izango denik aldaketa behintzat. Bai, arrazoia duzu hori transizioa egitekotan, azkarra izangoa da hauteskundeak errepikatzeko aukera baldin badago, orduan bai, baina ez badago aukera hori eta Sánchez presidente bihurtzen baldin bada, itxaron beharko dute, Casadorekin egin zuten bezala, eta beste lidergo bat hartu ahal izateko. Nik dinot amortizatuta dago orain momentu honetan presidente bezala, haiek ere badakite ez dela presidente izango, ez daukala inolako aukerarik, eta lidergoa berreskuratzeko aukera izango duela, Casadori gertatu zitzaion bezala, bai, bera saiatuko da, baina beste kontua da, alderdiaren barruan, alderdi popularraren barruan, nola kokatzen diren indarrak hori ahalbideratzeko ala ez. Luz egon gaitezki investidura hitz egiten, baina albo batera utziko dugu oraingoan investidura. Izan ere, gaurkoan udari eguna da, 1975ean, diktadura faxistaren azken unetan, Txiki eta Otaegi eta komunitanteak fusilatu zituztenetik, gaurko eguna ospatzen da. Gaurko egunean hainbat ekitaldi egin dira edo egingo dira, eta horrez gain, astean zehar ekitaldi horiek ere gauzatuko dira. Udane Arbedo lankidea
izan da sortuko ekitaldian entzungo dugu bera. 58 urte igaro dira frankismoaren azkenetan, Juan Paredes, Mano Txiki eta Angel Otaegi etako militante eta antifrankistak erail zituztela, fusilatu zituztela, frapeko 3 kide baita ere hil zituzten urte hartan, eta horren arira, gudari egunaren arira hainbat ekitaldi eta omenaldi antolatu dituzte. Momentu honetan Zarauzko hilerrian gaude, urtero ahaztuak elkarteak antolatzen duen ekitaldi eta omenaldi honetan, jende mordoska gerturatu da ona, baina iragan asteburuan ere herrialde katalanetako Sardanyolan Txiki fusilatu zuten tokian ere omenaldia egin zioten, gogoratu behar dugu eusko gudariak abesten fusilatu zutela, eta gaur arratsaldean Nuarben Angel Otaegi dagoen hilerrian senide eta lagunek baita ere omenaldi xumea egingo diote. Dena den ekitaldi nagusia Azpeitian izango da larunbatean Azoka plazan. Eguerdion guztioi, eskerrik asko deialdi honetara etortzeagatik. Beste urtebetez Zarauzko hilerri honetara etorri gara, aurretik Nuarbeko Azpeitiko hilerrian ere egon gara, Angel Otaegiren senidearekin, eta 58 urte direla gogoratu behar dugu Txiki eta Otaegi erregimen frankistak fusilatu eta erail zituztenetik. Eta gaur hori gogoan eta azpimarratu nahiko genuke. Sortu Txiki eta Otaegik Euskal Herriaren askatasunen aldeko konpromisoa bere egin eta berretsi. Beno, Txiki eta Otaegiren exekuzioak frankismoaren azken exekuzioak izan ziren, eta haien omenez egun honekin gudari eguna ospatzen da. Ez dakit zer duzuen, esateko egun honen inguruan? Begira, ez, bai, bosera emaileak zein berri emailea, ez, datu bat eman duten, etako osaguratua dela, eta da 48 urte, igaro dira frankismoa bukatu zenetik, edo fusilatu eta erailduak izan zirenetik Txiki eta Otaegi, ez, eta azken urtetan, frankismoaren aldeko diskurtso asko entzun izan ditugu instituzio demokratikoan, ez? Beraz, bai, nik uste dut gaur badela egun bat esateko, bai, frankismoa modu formalean bukatu zen, alegia, Franco izan, jazta, ez? Diktadorea izan, baina frankismoren oinordeko asko geratzen dira instituzioetan, eta frankismoko dinamika asko indikan baditugu, ez? Beraz, bai esango nuke, Espainia, zentzu horretan, badaukala frankismoaren mamu hori, ez? Eta, bueno, bada ere garaia, gaur egun guzti hori identifikatzeko eta horiekin bukatzeko, ez? Atzonik inbestidura ikusi nebanean, ez? Ikusten zan, ez? Feijóren aportazioa, Feijó eta gero etorri zen Partido Sozialista, eta gero hirugarren indarra etorri zan, ez? Eta hirugarren indar hori, indar frankista bat da, ez? Eta diskurtso fascistak ditu, ez? Gaur Mertze Aizpuruaren lehenengo hitz horiek esaten zuten argi eta balegi, ez? Euskal Herria antifascista da, oraindikan Mertze Aizpuruak horrelako diskurtza izan behar badu da, rebindikatu behar dalako antifascismoaren beharra, ez? Aldi berean ikusten genuen, ez? Feijók, saiatzen ari naiz gaurko tasunarekin ekartzen, ez? Baina aldi berean ikusten genuen Feijó Mertze Aizpurua entzuten pinganillo barik, alegia, ez? Euskararen kontrako jarrera bat eukitzen, atxo ikusten genuen bideo batez, Euskararen aldeko manifestazio baten deia oldardi judizial hoiei erantzuteko. Zer ezan nahi dudan honekin ezan nahi dudana da, nahiz eta gudari eguna, berez, momentu historiko bati heltzen dion eta erreparazioko eta oroipen zentzua izaten duen, alegia Txiki eta Otaegi gogoratzea, nik usteet askoz gehiago esan nahi duela, ez? Eta antifrankismoaren inguruko hausnarketak ere ekartzen digula, eta batez ere antifascismoa nola artikulatu behar den momentu honetan zein fascismoa ere badaukagun, ez? Bai, ados nago zurekin, ze fascismoa badirudi hori bizirik jarraitzen duela diskurtsoetan,
Baina nik aipatu nahi dut momentu honetan frankismoren biktimei zor diogun omenaldia ere falta duela. Bai, kasu batzuetan badagoela, ikusten du badagoela omenaldi hori, baina gehienetan ez da omenaldirik izan, ez bakarrik unetetan daudenentzat, baizik eta askatasuna eta demokrazia etortzeko borrokatu zuten, eta bakezaleak eta guztion askatasuna lortzeko pertsona anonimoak borrokatu zuten kaleetan eta fabriketan eta sindikatuetan, eta horientzat ere omenaldi bat egon behar da, guztiok eskaini behar diegu omenaldi hori, historiako horri pasatzeko, eta gero ikusiko dugu nola pasatzen dugun hori Zurinek esan duena, bai, gaur egun daukagun fasismoa, Frankoren garaikoaren antza handia daukala, baina hori beste kontua gara. Egia da, eta guztiz nator zurekin, ez dela bakarrikan errekonozimentu bat behar, eta hori ezinbestekoa da. Ere ikusten ari gara, Espainiako hainbat autonomitan, Vox sartu dana, jartzen ari dan kondizio bat justuki da memoria historikoaren inguruko politikak alde batera ustera, batzuk badakate bere lege propioak, eta horiek kentzea, eta oso benetan keskagarria da, asko kostatzen dalako eta kostatu dalako Espainian memorian inguruko politikak egitea, beraz, egiten hasi direnean kentzea, izugarria da, eta egia da, eta giza eskubideetan adituak direnak oso ondo asaltzen dute, oroitzea ezinbestekoa da, memoria ezinbestekoa da, batetik oroitzeko, bestetik errekonozitzeko, eta niretzako importantea denerako, justuki, berriz ez gertatzeko bermeak egoteko, horregatik askotan oroitzen dugu, ez bakarrin frankismoko garaikoak, adibidez, beste oroitzeko biktimak izan daitezke, biktima matxistak, erailketa matxistak izan duten dituzten emakumeak, oroitzea ez da bakarrikan kontu simbolikoa, baizik eta benetan divulgatiboa eta pedagogikoa, herri bat jakin behar du derrigorrez herrian gertatutakoak berriz ez errepikatzeko, hau ez da nirea, bakitzu oso esaldi famatua da, baina oso importantea da, eta tamalez, eta honekin bokatzen dut askotan, horrelako omenaldiak, bai egiten dituzte alderdiak, bai egiten dituzte memoriaren aldeko elkarteak, kolektiboak, eta askotan instituzioak ez daude hortxe. Atxetik doazte instituzioak, eta ezinbestekoa da instituzioek benetan oso jarrera positiboa eukitzea honen inguruan. Ari naiz adibidez pentsatzen Gasteizko Martxoak 3ko sarrazkian, ni oso gertutik ezagutzen dut, eta zenbat urte kostatu izan du Gasteizko alkateak Martxoak 3ko monolitora gerturatzea Martxoak 3ko egunean. Urte asko, eta biktimak merezi dute, baina herriak ere merezi du. Eta biktimaz, zehazki poliziaren indarkeriaren biktimaz, 20 urte geroago, Nafarroako eskuin muturraren eta estatuaren biktimak aitortzeko batzordeak hartu du Angel Berruetaren familia. Zetasun gehiagorekin bideo bat ikusiko dugu eta oin helduko diogu gaiari. Memoriaren egia eta egiaren memoria. Los viejos amores que no están libre como el viento. Como ves, Ángel, nuestra crónica esta vez no es todo lo
optimista que quisiéramos, pero el trabajo, la esperanza no nos faltan en nuestro quehacer diario. Berrueta, 2004an poliziaren indarkeriaren biktima izan zen eta 20 urtera batzordeak hartu du kasua, ezta? Eta, beste eguneko agerraldian erakundei eskatu zieten aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermea ziurtatzeko. Bai, hori da behar duguna biktima mota guztiekin, bai? Posaz hartu behar dugu Angel Berruetaren kasuan omenaldia badagoela, erreparazioa momentuz ez, eta zor dioten hori begirunea ez dugu lortu, baina aurrera pausoak eman behar ditugu, ez bakarrik Angelen kasuan, baizik eta estatuko biktima guztien kasuan, eta oroar biktima guztien kasuan, erreparazio hori lortu ahal izateko. Gainera beste kontu bat justu, ditugu bi albiste, ez deko denbora askorik, Anuki gertutakoa eskutatzen duen bertsio ofiziala deseraikitzeko deia egin zuten atzoko egunean Zumaian, zehazki Xabier Kalparsor hori, eta, azkenean Anuki heriotzara eman zuten gertakari ilunen segida lortzeko ariketa egin dute gertukoek, baina instantzia ofizialik momentuz ez dago. Bideo laburtxo bat jarriko dugu eta orain emango dizutitza. 30 urtez luzatu da gure itxaron gela. Orain argia piztu nahi dugu, nola Gernikan kandela. Guk aspaldian dakigun hori, denek jakin dezatela. Egin egunkariak 1993ko abuztuaren 30ean deiak jaso zituen esanez, Laudion, Anuki izenez ezaguna zen euskal errefuxiatu politikoa atxilotu zutela. Dena dela, abuztuko atxiloketa hura ez dago inongo polizien erregistro liburuetan jasota. Ez Guardia Zibilarenetan, ez Polizia Nazionalarenetan, eta ez da Ertzaintzarenetan ere. Gure herri honetan estatuaren agindupeko talde eta indar armatuek eragindako hildako gehiegi ezagutu ditugu. Baita hilketa horiek justifikatzeko asamatutako argudio sinestezinak ere. Xabierren heriotza ez da argitu gabeko itzelak dituen bakarra. Zoritxarrez, asko dira bizitzeko eskubidearen urraketa justifikatzen dituzten bertsio ofizialez estalitako kasuak. Izan ere atzoko egunean 30 urte bete ziren gertakoa izan zenetik eta momentuz ez da argitu zer gertatu zen bertan, Surtuko ospitalean hil zen, baina argitu barik. Bai, nik uste justu kasu honek badaukala, ez, ari bat beste hitzik dugun beste bi gaiekin, ez, bai Txiki Otagikoarekin eta bai Berruetako gaiarekin, eta da justuki ez, memoria historikoan eta biktimen inguruan bi klabe daude benetan eraginkorrak izateko, eta bat da, ez dauda lehen mailako eta bigarren mailako biktimak, ez da zikera 3. eta 4. mailako biktimak, beti biktimak dira, biktimak zaindu behar dira, errekonozitu behar dira, eta importantea egia behar dute. Merezi dute, bere eskubide bat da, alegia. Egia ez da oparitzen diogun zerbait, egia da merezi duten eskubide bat, ez? Eta hori da, bigarren lerroa, ez? Transparentzia falta eta ikerketa falta ezin da egon edozein kasutan, ez? Prioridadea izan behar da, ikertzea. Eta ikertzeko badaude, batetik, potere judizialak ikertu dezaketenak, eta potere politikoak, ez? Normalean, giza eskubideen kontrako urraketa bat dagoenean, badago erantzukizun judizial puroa, ez? Eta hori alan egin behar da, eta badago erantzukizun
politikoa, ez? Normalean giza eskubideen urraketak erabaki politiko batzuengatik izanen dira askotan, ez? Eta kasu honetan ikusten duguna da, ez bataz bestea, ez? Bigarren, laugarren edo seigarren baiako biktima badela, eta biktimaren sufrimendua ezin da jerarkizatu, eta bestetik egi hori ez dutela, ez? Ez dutela, eta zergatik ez duen aztertu behar da, ez? Implikazio politiko, instituzional eta judizial bat egon ez delako, alegia, egi hori interesatzen ez delako, ez? Seguramente egi hori aztertzen bada topatuko dugu, estatuak edo delako instituzioak erantzukizuna dakatela, eta orduan ardura politikoa hartu behar dute. Eta hau azaldu behar da, ez? Biktimak mimatu behar dira beti. Beti, ez oso importanta da, ez delako kontu individuala, baizik eta strukturala eta politikoa. Bai, zuzte bai gaitzeko duzun? Bai, ados nago zurinerekin, bai, komentatu dugu. Orduan, gaurkoz nahiko, eskerrik asko beste behin ere, Zurine Rodríguez eta Joseba Becerra gurekin izateagatik, eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin, orain arte.